Garazi Albizua naiz, santurtziarra, idazlea, duela gitzi ikusi nuen zelan udalbiltzak ekimen baten berri eman zuen, geuretik sortuak, eta ikusi eta esan deban, onkin apuntatu behar naz honetara, ez? Oso proiektu ederra da, eta egin beharreko guztiak egin ostean, Leitza egokitu zait, eta orain hemen naiz. Leitza, gure herria, ikusten den bezala, mendiz inguratuta dago, Nafarroa garaian dago, Gipuzkoakin muga ikendo, 3.000 biztanle inguruko herria da. Tradizionalki abeltzaintza izan da motore nagusia, baina 50 urtetik ona herri industriala dela esan genezake. Duela gutxi, Leitzako zine zaharra eraberritu dela eta Leitzako herri areto bihurtu da. Bertan kultur jarduera biderkatu inda, leheno zine zaharran ikentzien ekitaldikin kontutan hartuta biderkatu die kultur jarduerak, eta guain erabilera nitzeko areto hortan, mota ezberdinetako ikuskizunak, proiekzioak, antzerkia, musika, kontzertuak, bilera irekiak, pixko bat denetik egiten da. Mikromitologiaren inguruko proiektu bat egin nahi nuen, eta izan zen Leitzara heldu eta ikusi eta harritu, harriak duen presentzia horrekin, ez? Beraz, harriaren kontakizuna nahi dut, historio mitologikoa egin, jentileak direla eta edo, baita harri jasotzailea eta harriaren arteko harremana hori behitu, eta holan 4-5 kontakizuna handi egin, danak hori guztiak harriaren ikuspuntua hartuta. Garazik egingo duen lanak onurak ekarriko dizkiola dudik gabe, Leitzako kondairak, historia, mitologia jasoko dituelako bere liburuak, eta horrek bere horretan onurak ekartzen dizkio Leitzari. Kulturaren aldeko apustu egin nahi dugunez ere, Leitzako udaletik, geuretik sortuak proiektuak sortzen duen zirkuito horretan egoteak ere, laguntzen digu helburu hori lortzen, ezta? Azken batean proiektu hau nolabait, bada beste proiektu askoren beste estatitzo bat, proiektu handi bat kreatu duena, kreatura udalbiltzak sortu da, geuretik sortuak ekimen honen bidez, ezta? Eta zein da kreatura hau, Euskal Herriko kulturari ahotsa, ikuspegia eta bizkortasuna motea nolabait, ez? Hemen da bizirik taupaka, eta hori, udabiltzai esker, geuretik sortuei esker, eta konten eta posarren itzaiten bebai zeintzu izango diren gure kulturaren beste kontakizun dana horiek, beste idazleenak, eta ea zelako kreatura sortu dugun hemen Euskal Herrian.